24. edizioa daukagu oraingoa. Ez da gitxi. BBKtik urtero antolatzen dugun saio hau, euskal kultura eta euskararen alde egiten ditugun laguntza ekimenetatik preziatunetarikoa da. Gizonek esan dauen moduen, aurten 8 taldek parte hartuko dabe, eta hori berrikuntza bada, azkenen urteetan 7 taldek parte hartu dabe, eta aurten 8. Taldek parte hartuko dago, eta berez bertsolari gazten sustapen lana dan taldekako sariketa honen oinarri eta helburuetako bat, berez oso valorazio positiboa egiten dugu 8. talde horrena. Sariketa honetan, batetik bertsolari gaztei plazak eskaintzea da lanetako bat, baina bestalde baita be, ikusle gazteak nahi dugu, epaile gazteak, gai jartzaile gazteak, horregaitik saio gehienak ikastetxetan egiten diez eta klase orduetan, eta ikusleak izaten diez eskoletan bertsolaritza lantzen dabizen ikasleak. Ikastolen elkarteen arduria sariketa hau antolatzerakoan, parte hartzaileak eurek taldetara bideratzea eta euren kontrola eroatea izaten da. Talde bakotxak, bakizue adin bitan hartzen dau parte, 18 urtera artekoak dira batzuk eta 24 urtera artekoak, 18 eta 24 urte bitartekoak dira besteak. 3 parte hartzaile maila bakotxean, hau da, talde bakotxak 6 bertsolari, baina, klaro, eskualdetan egonletik ez 6 bertsolari, baino gehiago eta dagoz askotan, eta bat ematean, aurten eta urte bakotxean, esenetik faltaren bat egotea, hau da, behar izatea, beste eskualderko batek laguntasun emotea betetako. Alan be, esan daigun, 56 bertsolari dauko guzela prest sariketan parte hartuteko, hau da, 8 behako gaunkez taldeak osatuteko, eta 56 dagoz kantetako moduen. Eskualdetan bertsolari gazte gehiago badago, baina behintzet sariketa honetan parte hartuteko prestutasunea agertu daudinak 56 dire. Pozgarria da gazteek elkarrekin pasatzeko sari bat nahiago dutela txeke bat baino. Ere aipatu da, aurten eskualde berri bat dagoela, baina nik kantatzen nuen garaian 6 eskualde ginen eta ez da duela inbeste ere. Beraz, denbora gutxian ja ez eskualde berri bat, baizik eta 6tik 8ra pasa garela, eta horrek ere erakusten duela eskualden osasuna Bizkaian, eta badatorrela jende gaztea, eta gero eta gehiagok behar dutela lekua sariketa honetan ere.